nik atzo Donostian aurkitu nituen batzuk, eta pasatu nahi zuten atzo eta esanien nire koina. A las 5 de la tarde va a venir una persona o dos y os van a explicar cómo pasar. ¿Qué? No, pero la cara no, ¿eh? Están haciendo un proyecto, es de una filmación. Es una filmación, no problema, no problema. Ya. No, no va a firmar, a ti a la cara no va a firmar. ¿Qué? Tienes que esperar. No, A ver, tranquilo. Tranquilo, que no pasa nada. No va a grabar. Ay, Harry Daur, súper bien. Tranquilo, ¿vale? Alba. Tranquilo. No va a grabar. Alba Tranquilo. speak French. Ven. Alba, mesedez, etorri, esplikatu diozu. Tranquilo. Ez da bakarrikan bueltatzen dituztela baizik eta bazila hori dituzte, tratatzen diete super gaizki. Ez atea aurpegiak, porque gauza horiekin eukidu arason bat. Normal, eski gainera, eta esan diet, gainera deskonfiantzan baten du, orduan kontu zibili. El ayuntamiento les deja sin ducha y comida los fines de Una semana. valla invisible se ha instalado en la frontera con Irún. Poliziaren bereizgarririk gabeko furgonetatik 4 migratzaile jaitsi dira guztira. Je suis de la Guinée-Conakry. Je suis quitté dans mon pays, ça fait un peu 2 années comme ça, à peu près 3 ans. Je passais vers le nord du Mali, après Algérie, je parti vers Libye. Après, je me suis retourné en Algérie pour venir vers Maroc. En fait, c'était pas facile pour vivre dans notre pays. Je me suis sorti pour chercher mon petit frère durant 2 années. Mais c'est impossible de le rejoindre. Maintenant, je me suis retrouvé en Espagne. Je l'apprécie beaucoup de m'avoir sauvé dans cette mer. Merci beaucoup à vous tous. 2018ko udaran uztailan hasieran sumatu genuen Irungo kaleetan Afrikako jende asko zebilela kalean galduta eta bueno, ikusi genuen ere Frantziako poliziaren jarrera zela pixka bat gogorragoa eta orduan ikusi genuen migrante asko blokeatzen ari zirela hemen Irunen eta hasi ginen erantzun bat behartzela planteatzen eta gauzak egiten. Eta horrela, herritarrak elkartuz sortu zen Irungo Harrera Sarea. Kalean lo ez egiteko, Lakaxitan, hemen atzean dagoen zelaian ondoko hormigoizko lur batean egiten zuten lo toldurdin baten azpian. Eta, klaro, hori arazo bat zen, hemen zeuden igual 20 piko pertsona lotan. Eta higien aldetik, ez delako duina ere horren kalean lo egitea. Antxeta irratia euskaraz eta zurekin. Guk erabaki duguna ja hemen, eta hori ja publikoa da, erabaki dugu istea. Esan ditulako hemen lorik egin bizi ez daude baldintzak eta. Gure asmoa argi dago, ez dute kalean lo egingo, hori argi dugu, baita ere ez dakigu nun. Lakaxita itxi zen, udala ari zelako aprobetxatzen, Lakaxitaren borondatea espazio uztearena positibokia eske ja daude hor. Ez dira hor egon behar. Emantzuna ez udalak erantzuna arretsalde horretan eta irekizuna beste dispositiboa, baina ale ere mundu guztia ezan sartzen, ginen Irungo udaletxeko plazara dela San Juan plaza, eta egiten dugu, Lakaxitan egiten genuen berdina, baina kalean. A partir de las 10, Martín Docenea, que es gestionado por la Cruz Roja, se cierra. O si está petado también. O si no tienen papeles de cuando entran a la costa española, tampoco les dejan entrar. Entonces, lo que no da la Cruz Roja lo hace el Hospitalillo, que es de la Ayunta, lo gestiona el Ayunta más o menos. Guruzo gorriaren baldintzak direlako Espainiar estatuan egon behar duzula 30 egun baino gutxiago, eduki behar duzula Espainiako poliziaren paper bat, ziurtagiri bat, jartzen duena sartu zarela Espainiar estatuan. Papel hori azkenean teknikoki zer da. Pertsona hori nolabait libre gelditzen da,
libre gelditzen da, baina ez dauka Europatik mugitzeko eskubidea. Bai, mugi daiteke estatu espainoletik, baina inoiz poliziak harrapatzen badu, eta poliziak nahi badu, atxilo dezake, eta hegazkin baten sartu, eta bidali beraien jaioterrira edo agian Marrokosera. Estatu espainoleko administrazioek esaten die, beraien kontra kanporatze prozedura bat irekitzen dela, de un proceso de evolución. Papel horrek ez du zertarako balio, Unibertsitatean egiten duguna da horri deitu fetitze bat. Azkenean beraiek fetitze bat bezala daukate, ze pentsatzen dute horrek balioko diela zerbait egiteko edo denbora gehiago egoteko. Nire ustez ez du zertarako balio juridikoki. Tratar el tema de la devolución de migrantes en la frontera. No, porque no hay devolución y nos están materializando, con lo cual no vamos. Venimos a reconocer el trabajo de muchos policías nacionales, de muchos guardias civiles. Frantzian, lehenengo aldiz atxilotzen badute, Frantziak egin beharko lukena da prozedura bat ireki. Atxilotzen diren momentu horretan ezin zaie ezer kendu. Ez papel horiek, ez beraiekin dauzkaten erropak edo motxilak, ez dira gauza ilegalak. Nire ustez zertarako kentzen die polizi frantzesak? Polizi frantzesak ulertzen duelako papel horrek pertsonari nolabait balioa daukala, baina esaten dizut balio simbolikoa da. Migratzaileen gaiarekin jarraituz, oraingoan mugaren beste aldera joko dugu. Baionan, egunero, Irun eta Hendaiaren arteko muga zeharkatzen duten 10 migratzaileek Bordelera doan busa hartzeko helburua dute. Frantzeko poliziaren kontrola handia izan arren, migratzaileak diakite voluntario taldearengandik eta udaletxearengandik laguntza handia jasotzen dute, eta eguna pasatzeko leku bat eskaintzen diete. Ejiko etxeari galdeak egin genizkion, bai, eta biziki fite, 2 aste beranduago, Ejiko etxeak lokala eman digu, dutxak, berogailua, ego erdi guziz bazkariak, beraz, gu okupatzen gira gaueko afariaz eta goizeko goxariaz, baina nego erditan Ejiko etxeak du emaiten. Eta hor ere, aterbea elkarteari esker, Ejiko etxeak proposatu ditu ere 7 postu irekitzea. Beraz, 7 lan postu izanen dira, gure lokal hortan, beti presentzia baten ukaiteko, eta seguritate mailan ere gauza guziak segurtatzeko. Quand même, je suis venu de Maroc jusqu'à ici fort longtemps. Je veux quand même évoluer. La mer fait tellement mauvais quand même. De la manière dont je suis venu, c'est tellement difficile. Je suis venu ici en Espagne, on me tient ici beaucoup avec la Croix-Rouge, avec les gens qui font des offres très bien aussi quand même. Je voudrais une évolution. J'ai tenté maintes fois de passer à la France. Les policiers ne nous ont pas accepté quand même. Je voudrais passer aussi. De n'importe comment qu'on nous tienne là-bas, je vais essayer de toujours faire comme ça. Parce que la France, je préfère la France aussi. L'Espagne aussi me plaît beaucoup. Je voudrais rester ici, mais je n'ai pas la possibilité de rester. Je n'ai pas une famille ici, de pouvoir rester ici. Comme si ma famille se trouve en France, je vais essayer d'être là-bas aussi, de partir. Vraiment, je vous remercie. Europar Batasunean bizi bagara, benetan sinisten badugu Europar Batasuna proiektu bezala, lehenengo printzipioetako bat da aske mugitu beharko ginateke, gure eskubidea da, baina ez bakarrik gurea Europar Batasuneko hiritarrak bezala pertsona guztiena. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself,
what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.